Batutako irakasle, hezkuntza arduradun, jaun andreak egunon digula guztioi. Pozik eta itxaropentsu nator zuen gana, jardunaldi eder hauen irekitze ekitaldira. Pozik eta ezker honez, hizkuntza kontuak landueran bizik estimatzen da, eta herri egindekiko begirunea eta eskuzabaltasuna. Bizkaiaren inguruan, antolatzen diren jardunaldiak ez dira ugari egiak. Egia da hori. Bai ostera mamitsuak eta zinduak. Ezabiltzate xaharkeriak berpiztu nahian, era honetako ekitaldiak antolatuta. Ez diarduzue asaleko nabarduretan, zeuen burua edertzeko asmoz horrelako gaia mai gainera ekarrita. Guztiz bestelakoa da eskuartean darabiltzuen kontua, zer nolako esker erabili hemen eta orain. Horrek edonork ikusi aldu, badu funtsa eta mamia. Ez da berritxuk eta utxa inundik inorare. Oinarri-oinarrizko galdera sortzen zaigu guztioi euskera bizirik eta osasun honean ikusi gura gendukeen guztioi. Euskalki kontua aipatu uruko. Euskera batuarekin izote dugunekoa. Zer dela eta hasi behar dugu euskaltzandiak aspaldi konpondutako arazoa berriro arazo bihurtzen? Inoiz baino senduago aurrera egin behar genukeenan ezote gara berri atzerak hasi,